Atzalde hon danoi eta ongetorri martxoko ohiko pleno honetara. Normalian baino astebete lehenago datorren astean aste santuarekin lotzen dela eta hasi ingoa. Horra Xabin. Atzalde hon, zerrendakin hasteko 2006ko otsailaren 23ko aktaren onarpena. Hau batez onartua. Alkatearen jakinarazpenek. Hirugarren gai zerrendan 2005-2007ko diru laguntzen plan estrategikun hirugarren aldaketaren onarpena dago. Antolakuntza batzordeen irizpenakin dator. Eta erantzuten dio diru laguntza izendun baten egin ahal izateko lerro estrategiko bat gehitzie. Konkretuki, laugarren eranskinin zehazten dena espedientien jakitun zaten bezala. Eta erabakitzeko izango litzeke, lehenengoa 2005-2007 diru laguntzen plan estrategikoaren hirugarren aldaketa onartzea, eta bigarrena erabakia gaun argitaratzea. Ez badago ezarra, bozkatuko genuke. Alde? Abstentzioa? Vale. Gai zerrendarkin jarraituz, berri mate badago, 2006ko lehen kreditu aldaketarena. Honek ere esan bezala diru laguntza izendun bati antzuten dio, transferentzi bidezko kreditu bat onartu zen alkate dekretuz, eta espedientin ikuste usten bezala, 55.350 hainbat bigarren kapituloko partidetatik murrizten die, eta laugarren kapitulutan, hainbat partidetan, diru laguntza izaera izan dezaten beharrezkoa dena lege bete beharra, zehazten dira. Kopuru berdinean gehikuntzak. Eta honen bestez jakitun gelditzen zarete udalbatzaukideek. Ondoren, 5. gai zerrendan, lanpostuen balorazio orokorrari dagokion puntua dator. Hor, 2004 urtetik atzerako eragina duten lanpostuei dagokion balorazioa onartzea dagokio orain. Espedientin ikusiko duzuen bezala eta batzordien irizmenaz dator hau ere eta komentako esan bezala, hemen eskaera batzuk bazien hainbat lanpostuen aldetik eta hasi dagokion soldata mailia eta balorazioen zehaztie dagokio, ez? Orduan, hemen erabaki beharrekoa izango litzeke lehenengoa behan jaso diren lanpostuei, udalean indarrean zeuden soldata mailari dagokion maila onartzea, 2004 urtean lanpostuaren balorazioaren emaitza mailaren balorera arteko kopurura iristen bada, honako hauek izanik, eta hor zerrendatzen dira hainbat lanpostu, behaien egungo emaitza 2004 eurotan zehaztuz, mailie udaldiltzen araberakua eta ordura arteko eurotan zenbatute. Orduan, bigarrengo izango litzeke lanpostu horietan egon diren langilei atzera eraginak aplikatzea dagozkien kasuz aztertuz, lanpostua sortu denetik, eta berrikustea eskatu denetik, eta proposamena alkatearen dekretu bidez onartuko da. Eta hirugarrena erabakia interesdunei eta pertsonal zainean jakineraztea izango litzake. Ez dakit, azalpen geixo berri daon, edo bosketa igaroko bineken. Boskatuko dugu. Alde? Kontra? Abstentzioa? Vale, gehiengoz onartua. Eta 6. gai zerrendako puntuekin jarraituz, martoko 12ko jabe komunitateen izenen eskaera bat erantzuten dio, igogailua jartzeko, eta
hori hala izateko, hartu beharreko eremue, soberako lursail gisa aitortzie dakarkiguna plenoa. Eta hau ere lurralde batzorde informatzaileen irizpenarekin dator, eta kasu honetan erabaki beharrekoa izango litzake lehenengoa, udalaren jabegokoa den 3.709 metro karratuko lursailetik, Martoko 12ko etxe alboan 13,45 metro karratuko lurzatia banatzea, ondoren zehazten diren hasierako lursailaren banatutako lursailen eta gelditzen den lursailaren deskribapenaren arabera, hor komentatzen dira, eskrituretan da zehazten dien hasierako lursaile zein izango litzeken, urbanua, banatzen den lurzatia porzion de finka zein izango litzateken, da gelditzen den lursaila urbano izenekua zein izango litzateken, ez? Eta bigarrengua izango litzeke banatutako 13,45 metro karratuko eremua soberako lurzatua aitortzeko udal elkarteen ondasun araudiaren 8. artikuluari jarraituz kalifikazio juridikoa aldatzeko espedienteari hasiera ematea. Eta hirugarrena horrekin lotute, espedientea jende aurrean ikusgai ezartzea hilabete batez alegazioak aurkez daitezen, eta laugarrengoa erabakia Martoko 12ko jabe komunitateari jakinaraztia izango litzateke. Eta ez errez balego honen ingurun izateko, boskatuko genuke alde, hau batez onartua, eta 7. izarrera eskaera eta galderarik. Bukatuzat, mongo dugu martxoko osoko bilkura hau, mila esker.